Kaixo maiteok, zuekin berriro ere Marimaistra. Egunero euskarak sortzen dizkigun kezka txiki horiek argitzeko prest. Zer kentzen digu loa? Zerk ematen dizu ardura? Hartu arnasa sakon. Egin galdera. Eta erantzuna lehenbailehen emango dizugu. Badakizue, zuen galderak bidali ahal dituzuela emailez, YouTubez, Twitterrez edo telefonoz. Lasai idatzi. Zuen moduan jende asko daota. Ia, uste dut dei badakagula. Kaixo pitxin, nor zara? Bai, esto, kaixo, ni naiz Tauro Arrasatetik. Barkatu Tauro, baina zure benetako izena behar dut. Ai, lastima, lastima, moztu egin da. Nahiz eta ergatiboaren indar osoa nigan izan, zuen izena behar dut. Bestela, ez dut kontaktatzen zuen barneko ar horrekin. Ez izan lotsarik. Eta mesedez, deitu berriro ere Tauro Arrasatekoa. Kaixo Laztana, nor zaitugu? Txema, bai Txema, Txema Galdakaotik. Eskerrik asko Txema deitzeagatik. Ia, bota zure galdera edo zure zalantza. Ikusten zaitut, somatzen dut oso kezkatuta zaituela zerbaitek. Bota mesedez, bota. Bai, Marimaistra, txarto nago. Gauez ezin dut lorik egin. Zerbait txarra gertatuko zaidalaren susmoa dut. Lagundu, mesedez. Zaidalaren! Zaidalaren! Zaidalaren susmoa! Zaidalaren susmoa! Moztu! Moztu, moztu, moztu deia, mesedez! Zaidalaren susmoa! Moztu, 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 moztu. Ai. Mitxelena 16garrenaren turbantearen izenean. Barkatu Txema, zuk ez duzu errurik. Barkatu moztu izanagatik, baina konprenditu behar duzu. Belarriak odoletan dauzkat. Gertatuko zaidalaren susmoa, mesedez. Ai, barkatu, ez nizun moztu behar. Baina badakit erdarak inposatutakoa dela, baina gauzak errazago esan daitezke. Errazago. Adibidez, gertatuko zaidan susmoa. Nahi baduzu, gertatuko zaidalako susmoa. Gertatuko den esperantza. Baina laren ez da existitzen. Ez da existitzen. Bil gaitezen gure baitara eta erabil ditzagun gure espresabide jatorrak. Badakizue maiteok, holako zalantzen aurrean, jokatu ahalik eta naturalen, sinpleen, zuzenen. Ez eman buelta larregi eta ez ahaztu euskara hizkuntza bat dela, frantsesa beste bat eta gaztelania beste bat, eta bakoitzak dauzkala bere bideak. Eta honenbestez, amaitu dugu gaurko saioa. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eta badakizue, hemen naukazue eguneko 24 orduotan zuen zalantza guztiak argitzeko. Eta deitu, idatzi edo bidali zuen kezka hemen izango garelako. Laster elkartuko gara berriz. Eta ez ahaztu, euskararik onena erabili egiten dena. Laster arte. Eta bitartean,. Ergatiboaren itzalak argi egin diezazuela. Ez adiorik.